Bueno, Frankoaren azalpenak eman ditugu eta horren ondoren, beste ertzean, beste muturrean, legokeen Sagarrondo Portainjertoz edo txertaka bati buruz hitz egingo dizuet. Hauxe da enanizantea, enanoa deitzen zaio, hauxe da Portainjertoz enanizantea. Zer esan nahi du? Honek esan nahi duena da, Sagarrondo hau berehala sartuko dela produzioan. Zergatik, Frankoa sustraiak, zuztarrak bota eta bota ari zen neurrian edo denboran, honek zuztarrak ez ditu indartuko eta berehala horren ondorioz produkzioan sartuko da. Ikusten duzuen bezala, hau Portainjertoza da honeaino, eta hemen begiko txerto bat dauka. Eta guk hemen sartu diogu, guk nahi dugun baritatea. Kasu honetan, Frankoan bezalaxe, errezil sagarraren baritatea sartu diogu. Beraz, hau aldatuko dugu, eta honek ia bigarren urtean, ale bat edo beste eman lezake. Hirugarren urtean, seguro. Dena den, ez da inoiz konbeni, Sagarrondo bati lehenengo 2-3 urtetan alea ematen baldin badu ale hori uztea. Ze bestela, indarri izugarriak kenduko lioke landareari eta lehenengo 3 urtetan izaten dituen ale guztiak kendu egin behar dizkiogu. Beraz, ze alderdi on dauka Portainjertoz honek, M9 honek, berehala sartuko zaigula produkzioan. Baina zein da honen alderdi txarra? Alderdi txarra da sustraiak ez dituenez indartzen, sustraiak bere horretan geratzen direnez, haizeak lotuko ez bagenio esola sendo bati, haizeak berehala botako lukeela. Hori alde batetik. Bestetik, satorrak inguruan izan ezkero, satorrak egiten dituzte bideskak, landaren artean, eta satitsuak etortzen dira, satorrak egindako bide horietara, eta satitsuei izugarri gustatzen zaie zainak. Eta satitsuek zainak jango balizkiote, ihartu ingo litzateke arbola. Beraz, eragozpenak alditu? Bai, eragozpenak baditu. Derri horrean euskarri bat, esolak behar ditu, edo gaur egun alambrea erabiltzen da. Beraz, zer egiten dugu? Metro terditik metro terdira aldatzen dugu Portainjertoz enanizante hau, eta esolak sartzen ditugu 5 metroz behin edo 6 metroz behin, eta esola horietan alambrea jartzen ditugu. Eta alambre horiei lotuko diegu landare edo Sagarrondo hau. Gauza ona, lehen esan dudana, produzion berehala sartzea, kimatu inausi nahi balima dugu, dena eskura dugu. Hau gehienez ere 3 metro hasiko da, hortik ora ez diogu utziko, 3 metro nahikoa du, beraz dena eskura daukagu. Horretaz gain, sagarraleak asko hartzen baldin badu urte batean, 2 metro terdi, 3 metro izango denez gehienez, ez daukagu inolako arazorik, eskuz, ale erdiak edo kentzeko. Eta horre zer dakar? Horre dakarrena da, urrengo urterako ere indarrean egongo dela, eta urrengo urtean ere sagarraleak jasoko ditugula eman egingo dituenez. Beraz, urtero nahi baldin badugu ekoizpen ona izatea, nolabait derrigortuta gaude, patroi enanizanteetara, M9-tara jotzea. Bai? Horretaz gain, biltzeko ere, ezako euskailera behar ia dena eskura dezakegulako. Beraz, ze gertatzen da, badu beste eragozpen bat honek. Honek ura behar du, honek zainak ez ditu zabaltzen, zainak bere inguru horretatxe dauzka, eta ura behar du. Batez ere behar du ura, alea bildu baino 2 hilabete lehenago horietan behar du ura. Frankoak ez du hemen erregadio berezirik behar, zuztarrak hainbeste zabaltzen dituenez, lurraren ezetasuna berak bilatzen duelako. Honek ez. Beraz, honek goteo sistema eskatzen digu gainera. Goteo sistema, mangera baten bidez egiten dena, eta zer egingo diogu? Mangera horri egingo diogu zuloska txiki batzuk,
eta landare ipurdian ez da komeni landare ipurdian botatzea ura, beti ere 40-50 zentimetro bi aldetara. Zergatik, guk provokatu behar duguna da landare honek zainak ahalik eta gehien indartzea eta zabaltzea lurrari hobeto itxasteko. Horregatik zainak joko dute hurbila eta ura daukate 50 zentimetrotara, eskuinera edo ezkerrera. Baina gotio sistemarik ez baldin badaukagu edo urik ez baldin badaukagu erregadioa jartzeko, hori ere eragozpen handia izango litzateke M9 porta injertos hau aldatzeko. Beraz, horiek dira honen alderdi onak eta alderdi txarrak.